Olaia. Arratzaldeo. Ongi etorri, Olaia. Eskerrik asko. Publikoan ibakarri ni txaloak, baina merezi dituzu, Olaia, zu Erretian ere lasai. berdin ibiltzen gara. Bai, horrela ibiltzen zarete? Bai, batzuetan bai. Gainera, gaur egun, ez dira ia estudiora ere etortzen, COVID kontuekin eta orduan ibiltzen gara hor mikroari. Oso gertu errena egiten. Bai, ez zeuna. Ederra. Tira, bypassa. Bai. Bypassak egiten dira traben gainetik salto egiteko, ezta? Bai. Zuek ere traba askoren gainetik ibiltzen zarete saltoko, zergatik izen hori? Mira, esango dizut, ez genuela inbeste horretan bentsatu, baina gero gure historia ikusita, bai, saio hasi, eta hilabetera Zaldibarreko tragedia izan zen. Ara. Eta gero saio hasi eta 3 hilabetera etxean itxi gintuzten, COVID-a iritsi zen, orduan ez dugu, beti bromatan esaten dugu, baina ez dugu bypassa egoera normalean egin. Orduan bai, trabei salto egiten eta guzti horri irriparre bat jarri nahian eta horri biltzen gara. Horrek esan nahi du izena egokia jarri zen. Egokia izan zen, bai, ez genekien, pentsatzen genuen bazela ez bidea egiteko erabat, eta gero ere, hitz jolasa bazen bai pasa gurera, ongi etorri gurera, eta baina azkenean, beste gauza batean bilakatu da. Eta bideo horretan entretenimentutik informaziora, informaziotik entretenimentura bai pasa jartzen zabiltzate? Bai, esan genezake baietz, ez? 3 ordutan horrelakoak egin behar dira, berezik esango nuke lehenengo 2 orduetan, umoreak leku gehiago baduela, eta 6-tatik 7-tarako ordu horretan mezularia ere gertu dagoenez, informatibotara gerturatzen gara gehiago, baina, albistea baldin badago, 4etan albisteetara ere begira, eta 6etan ere, ostiraletan bereziki ez baian hor dagoela, eta umoreak ere izaten du bere lekua. Ez da erraxa 2 ordu umore egitea irratin, Edo umore toke bat ematea, umorea, Jarrera kontua da, beti, jarrera kontua. Bere burua eskaintzen ari da. Bai, esan dit, kolaborazio bat itse egingo dugu, ikusiko dugu. Zer aldiz esan diozu, ja? Ondo. Ez hau bigarrena da. Baina esaten igual 3garrena, Oan serio, harina, ez dagoen 3garrena. Ez dela erraxa 2 ordutan programa batean umoreri buruz edo umorea ukitzea, ez da erraxa, Nik uste ez dela erraza, baina uste dut azkenean jarrera kontua dela, eta ere, lasai zaudenean, eta natural gaudenean nik uste denak jotzen dugula gehiago umorera, ez? Eta azkenean irriparre bat jartzen badiozu, badakizu jendearekin sintonia ere handiagoa izango dela. Transversala izan da. Bai, eta nik uste, baina oso era naturalean, atera zela horrela ere, hasieran ez zegoen nahin pentsatua, baina nik parrepila bat egiten dut, eta uste dut hori dela. Hori da hoena, Olaia. Bai, batzuetan ez esatuzu, ke horror, nire irriparra entzuten dudanean, nahikoa da, irriparra egin da. Baina zu farra egiten mauzu, irrati entzuten duenak farra egin gau, segurazki. Jendeak esaten du, zuri irriparra gustatzen zait asko, baina batzuetan ez zaizu gertatzen zuen hau txatzutzen zu, eta esatuzu, nahikoa da, beste baten hau txantzun da bila. Xabiri gertatzen zaio, bai. Gertatzen zaio. Olaia, zuek munduaren berri ematen duzu, esan dugun bezala modu entretenigarri batean. Hori da jendearen gana iristeko modu on bat, eraginkor bat? Nik uste baietz, ez? Hasieratik ez, badakizue, saio baten identidadea ezartzen duzunean, da zer da bypassa eta zer izango gara, bazen oso, mundura begira gongo gara, baina non gauden ahaztu gabe. Gure lehentasuna da, Euskal Herritik eta euskeraz egiten den saio bat da, baina uste dugu munduan gertatzen direnak ere islatu behar direla. Eta orduan, kimika hori bilatzen saiatzen zarenan, ikuste jendeak ere oso gai unibertsalak bilakatzen direla, eta edozein momentuan jendeak esaten, hau niri ere gertatu zait, eta hori egiten da Hong Kongen, guk ere amezketan hori egiten dugu. Eta horrelakoak bilatzean ikuste oso polita izaten dela. Eta lantaldea ere, bai, ez da lantalde egonkor bat izatea. Bai, Xabik ezagutzen ditu lantaldeko kide guztiak, eta Maialenzuk ere batzuk ezagutuko dituzu. Daukadan lantaldea da pasada bat. Benetan, badakit, beti gauza bera esaten dela, eta baina benetan, Tere eta Unai egon dira hasieratik, Lierni ere ia hasieratik, eta niretzat dira oinarrizkoak Marijo eta Itziar, eta orain ere Aloña etorri da, bai, famili polita egin dugu, eta askotan, hasieran ere hor egon ziren Maider, eta Xiker ere egon zen, eta bai, nik sentitzen dut oso famili giroan egiten dugun saioa dela, eta gure artean ere kimika handia badagoela, eta badakigula bakoitzak zer ematen dion saioari, eta hori errespetatzen dela, eta denen ahotsa asko entzuten dela saioan. Azkenean, ni naiz gidari nagusia, baina gidari denak gara, eta niretzat hori oso polita da, eta bai, egunero eskertzen dut hori, bai. Atzeko lan hori egiten dezutena, bai irratin o telebistan onda erraxago do berdina alda? Atzeko lan hori egitea, lantalde hon batekin edo? Nik uste atzeko lana zailagoa da.
Irratin? Bai. Produkzio lana egunero 3 ordu bete behar dira, eta horretarako jende asko elkarrezketatu behar da, jende asko pasa behar da guretik, eta produkzio lanik batzutan, lankideak entzuten ditut, proposamen batzuk egiten, ez, azkenean dira, gure harrikadak, bereziki hasierako ariak entzuten dituzuelako, eta izaten da, bueno, hau zergatik egiten ari gara, bueno, guk nahi dugulako. Eta orduan, deitzen dute ez dakit nora, bira, eski, bypassatik deitzen zaitut, eta bira, gaur hitz egin behar dugu, infernuari buruz, baina beste helduleku batetik, eta gonbidatuak ez du ezer ulertzen, orduan, benetan, zuen etxeak izena du infernuko ez tegize baserria. Bueno, baina gero zuei buruz ere hitz egingo dugu, baina bai, niretzat atzeko lana beti da, ez da hain eskertua, eta asko zailagoa da, bai. Kolaboratzaile izugarria dituzue, esate baterako kanpoan dituzuenak, Arantxi Padilla, Nerea Zabala, Amaia Uribe, esan duzu bezala, kanpora begirare bai tertulia egiten duzu. Bai, asteleneko tertulia. Astelenak beti dira gogorrak denontzat, baina niretzat arratsaldeko 5 iristen direnean. Eta eurak agurtzen ditudanean, da nire lagunei agurtzea bezala. Zortea ere badanik, telebistan egindako urtengatik, denak ezagutzen ditut, aurretik lagunak ere baditut, eta orduan ikuste hori lortu dugula nolabait ere antenara eramatea, eta jende asko esaten dugu, badirudi, ez zaretela konstiente benetan irratian zaudetela. Eta eskenik askotan aztu egiten dut benetan, irratian gaudela, da pasada bat, gainera euren mailako kazetariekin, kazetaritza zaritzea, baina gero egunerokotasunaz hitz egitea, feminismotik hitz egitea asko, nik uste hori ere badela gure izaeraren parte ere, eta ez dakit bai, nik oso ondo pasatzen dut beraiekin. Atzo zertaz hitz egin zenuten? Atzo hitz egin genuen, atzerrian bizitza hasteari buruz. Ara? Baina gero Arantxik beste bide batzuetatik eramaten gaitu. Eta, oso ongi pasa genuen. Kuriosidade baldin baduzu benetan Arantxik nola amaitu zuen konversazio hori jarri nahi eran. Entzun. Sartu da, entzun. Berak asko zobeto kontatzen duelako, nik baina. Askotan gure zilborra begiratzen dugu, esan duzu bezala Euskaldunok, baina kanpoko berri gure begietatik, hori da zuek ematen duzuena. Bai, hori izan zen hasieratik gure helburua, eta uste dut lortu dugula. Eta, ze ilusioa egiten duen, Sydney dagoen euskal ikertzaile batekin hitz egiten duzunean, eta konturatzen zare, euskara benetan eta euskaraz hitz egiten dugunak benetan mundu osoan gaudela. Eta, produkzioa aipatzen genuen lehen, eta ze zaila den batzuetan hori egitea, baina lortzen duzunean, ilusioa da haina handia, eta bai, euren ikuspegia gure dakartzea asmoa zen eta lortzen ari gara. Eta umorea behin baino gehiagotan aipatu duzu, adibidez, atzerriko izenik xelebreenak edo izen xelebreak ekartzen dituzue zuen saiora, ezta? Bai. Nola da jolas hori? Bira, etzen asmorrekin jaio, ez dakit, ez dut gogoratzen oso ondo zein izan zen ariaren hasiera, baina momentu batean amaitu genuen, izen kuriosoi buruz hitz egiten, eta gure artean, konversazioa, eski gure bilerak horrela izaten dira. Tere etortzen da bilerara, eta lehengo egunean kafe bat hartzera joan nintzen, eta kafe hartzen ari nintzela etorri zen kamareroak, eta kamareroak esan zidan, bere amon, horrelako historia luze baten ostean, Xabi, badakizu zertaz ari naizen. Eta argia pizten da. Eta orduan, ez dakize izen duen persona bat ezagutu nuen, orduan, Liernik esaten du, horrekin ari bat egin genezake, unai hasten da. Nik ezagutzen dut, ez dakize izen duen, eta horrela sortu zen aria, eta orduan, ari hori abiatu genuen, eta orain ere, beste taldetakoek esaten digute, topatu dut, ez dakize izen duen persona hau, balkartzea eta egingo diogu. Zergatik izen hori duelako. Ze ona. Haizu, hola, zuka ezetaritza karrera bukatuta pintxatu zenaltzen un, hainongi pasako zenuela. Ondo pasatzen nuen, orduan Teledonostin negoen. Karrera amaitu horretik, Teledonostin ere oso ondo pasatzen nuen, eta nik uste, aurre ikusi zitekela, orain bezain ondo ez. Orain ni ari naiz disfrutatzen pila bat.